Atzetik esan ezer entzuten, ez dut entzun zer esan duzun bertzora isei buruz. Hobeto. Dena ondo. Ondo ondo jaustu ez duzu, ondo, bai. Andonia gaina puto amo, Onena, bai, hori oso beti, ondo. hori. Orain, zuzendariak askotan esaten dit eskuekin, aitzina eskuak esartu poltsikoan, ez zu, lasai, bai, ez du posible, legala da. Baina, hau aipatu dut ze, askotan, bertsolarien postura eskuekin izaten da. Osa diot, edo poltsikoan... Asko nizak izan, honi buruz horretan, da nina holan, bitxartin ez, ja. Eta askotan ez dira ikusten, gehienetan ez dira eskuak ikusten. Ez, claro. Zein da zure postura? Nik uste dala, eskeza bape konstientea, baina holan. Holan, ez dutzen. Bale, fuerte ez dutzen. Bai, fuerte ez dutzen. Bale. Uztot, ezautuko neukela gainera bertsolari bakoitza, posturan arabera, oza, ze gesto itxen da ben, bakoitzak itxen da guz, gauza diferentik. Ia egia den. Seguidoilari talde honi gustatzen zaizkio pila bat jokuak, eta joku bat prestatu dute. Ia, asmatu behar duzu, ia, ze bertsolarirena den esku hauek, postura hau eta esku hauek. Ia, ikusiko dugu, lehenengo argazkia, ia, ze bertsolarirena den, bale? Hortxe ikusten dugu. Esko baina hor jertxeak... Ez, eskuak, nerea, eskuak. Ametxar zaiuz. Bai? Ia? Ez, takit. Ziur? Ez. Ametxar zaiuz. Ametxar zaiuz. Ziburu asko iruditzen jate daukezela. Bale. Ze fuertea! Ze fuertea, nerea. Bale, urrengo ikusiko dugu. Venga. Ondo zoaz, bale? Maialen Lujanbio. Buah, a ver ez dakit, Azal Antono Txori, atxoskolak, atxoskol txikixek. EAJPNV... Ai, txon! Ai, txon! Baina landa behu usto bera dala, Ia, ikusiko dugu. Oso ondo! Oso ondo, batzokian. Zoragarri. Bertsolaritza... Bai. Esparru guztietan. Esparru guztietan. Urrengoa ikusiko dugu ia. Joder, eske pasatzen zarete, saio hontan. Ostras. Nik uste dut badaki dala norena den, Nik uste dut neuna zela. A ber, fijatu ondo. Txoin, ez gero ula baltzak. Ez, baina ez dakitan movimentu. A ber, mot ni hola eitzen. Ez? Ez dakit ba, A ber, beste aukera bat? Beste aukera bat. Zure bigarren aukera zein da? Nik benetan ez dakit norden, Ez dakit, neupez. Ez dakit, ezke gaina ez dakit. Bota beste izen bat? Unai Iturriaga. Unai Iturriaga? Ia? Ez! Peñat! Joa, Peñat ez du askotan ikusi hain eskukaltzatzen. Peñat ez dugu ikusi sekula hainbeste mugimenduekin. Hori horrela da. Bale, azken bat daukagu. Azkena. Alaia Martin. Alaia Martin? Nire alkondariaz, baina... Bale, oso ondo nerea. Txalo bero bat, nereari. Zen, bigondi ezak izerrein eskukin, Orain, eseri gara, guazen esertzera, eta lasaiago arituko gara. Bale, kontua da, lehen plazetan eta gaztetxetan eta bertsolari asko ikusten genituela, gaur egun ere bai, zorionez, baina egia da, orain, bakarrizketalariak ari direra bihurtzen bertsolari berriak. Osa diot, gupe bilur hori daukagu. Bai, ez? Bai, se konturetu da, agenda kulturalin erdi solapau, erdi ordezkatu. Claro. Eta igual, ez dakik, momentuz igual zuen merketxuak, beste batzuk, ja ez. Merke deitu didazu? Ez dakit, baina bai. Kezkatzen gaitxun gauza bada, alan be, nik esan bihot, nire barrun. Badagoela humore egile... Ojo! Primizia! Ez dakit. Odino ez da gaixo. Nerea Ibazabal izan liteke bakarrizketalaria? Bai. Baina, danek nabila esaten, baina gero enatrebitzen. Orduan nabil bakarrik zurrumurru zabaltzearen. Zabaltzearen aura misterioso bat nire ingurun, baina gero bilurre ondixo batuzte. Ez que alakoa ez arete bertsolari idazleak misterioa eta gustatzen daizue apur bat. Baizak komeni jatzuen gu sartzi zuen mundu hortan, Zeba ez? Nahiko onak beste lekudan sartu eta kaparetan gauza asko.
Adibidez. Iritsi zutabik eta beste leku asko, bai. Egia da, bueno, beste intrusismo laboral modu bat. Antxon Telleria, lehen abisua, zindan nire kamari. Zure kamara, Antxon Telleria, lehen abisua. Lehen abisua. Egin duzu sekula iragarkiren bat edo? Ze badago galdera hau? Ez dakit. Ez galdera zen. Zeren iragarkia egingo zenuke. Barkatu, ja, Nabil. Galdera, ona. Ez dakit. Txampuana edo. Txampuana? Bale? Baina dana, prozesuana ikusti. Bustitxe, txarto, pintak, da gero barriro. Bale, prozesu guztia. Busti, jarri, eta gerokoa. Hori da. Bale, hile polita daukazu, ala, Eskerrik asko, supe bai. Galdetu barne, eskerrik asko. Galdetu nahi nizun, ia ze txampu erabiltzen duzun, baina igual ezin dira markak esan. Ezin da markak esan. Ezin da esan. Bale, bueno, eta ez daigu importa, inbeste, osea, diot. Ez, genetikoki daukagu. Bai, polita daukazu eta punto, sin más. Bale, guilty pleasureik bai? Guilty pleasureik bai. Placer kulpablea edo? Gauza asko, nik uste bizigazela guilty pleasuren gizarte baten, zara ditzut placer danak kondenatzen guz. Nik ez dakit jaten hasi da gelditzen. Ez, Zer jango zenuke pila bat gelditu gabe? Bizkotxo bat, hasi da amaitxu. Menua sekon, ez? Bai, baina asako guztetan jate, eta alza sartu bukle amaigabe baten, kafesni, bizkotxu, kafesni amaitzen da, jatozu, betetzezu barriro bizkotxu, da... Guau! Eta gozaltzen 10 ordu. Ai, ama! Publikoa ados dago, bizkotxoa izango litzateke zuen... Bizkotxo kafesnetan. Bai, benetan! Daukelago trampa, ez da inoz amaitzen, da... Madalenak amaitzen dita bat, lau madalena janda gero, lau madalena jaitxoaz, baina bizkotxu... Segun zela moztozu, Claro. Ez dakizu zema jasu. Ai ama, bale. Probatu barko dut. Probatu, karkatuko dut horrengo. Oso gadoz, baina, bueno. Bueno, ezagutu gara, eta azertu gen, bueno, ikusi genuen zure inguruan ikertzearen arira, jaio zinela Charles Bukowski hil zen egun berean. Bukowski zara, Nerea? Osea, igual zara reenkarnazioa. Baina urte bardinin? Urte bardinin, egun berean. Martxoaren 9an izan daiteke. Ai, bueno. Leikeri pentsana laskautxikin reenkarnazioen izela. Nire barron hori Baina urte betaren hil zan, orduan, seguro beste gorputzen maia topo, urte beteko margen hortan, baina... Jokin Altunarena. Jokin Altunarena. Antza daukate. Pixka, ostra. Baina Jokin Altunak marrazki biziunana modun geixo. Bai, claro. Hau gol moztu aldo goen. Ez? Adibidez, ez dakit. Jokin Altuna gonbidatuta zaude. Bai.